Autore fundazioaren izenean, honako prentsaurreko honetara. Labur, berehala hitza emango diot gure presidenteari, Anton Reixari. Ona gatoz gaur ikuslegoanen saria aurkeztera, urte asko dira ESGAE eta Autore Fundazio taldeek hemendik ibili barik, eta aurten ikuslegoanen sariaren aurkezpenariekin nahi diegu, eta horretarako ordezkaritza osoa, zuzendaritzaren ordezkaritza osoa dugu gurekin. Eskerrik asko berriz ere, eta besterik gabe hitza ematen diot Anton Reixa ESGAE taldeko presidenteari. Egun on guztioi. Daukagun krisiaren erdian, gaur albiste honeko eguna da, zeren eta Donostiako Zinemaldian gaude, filmak egiten dira, estreinatzen dira, ikusleek aretoak betetzen dituzte, eta hori esan dezakegun berri onena. Kulturindustriaren sortzaileak eta maitaleok. Aurten ESGAE berria Donostiara itzultzen da, eta berreskuratzen du esponsorra izango da ikusleen sariarena. Irakurketa simbolikoa da. Gu konbentzituta gaude, talentua ikusleri gabe, ikusleek ematen baitiote zentzua lanari, izango litzateke inorako bidea. Beraz, balio simbolikoa dauka ikusleen saria esponsorizatzea. Zinemaldi handi guztiek daukatena da gertakari oso garrantzitsuak direla bertan, beren lekuan, Donostia da bezala, edo Berlin bezala, edo Mar del Plata bezala, eta oso harro gaude, bereziki harro, elkar lanean jardun dugulako zinemaldiarekin. Jarraituko dugu Donostian, hau izan da gure lehen ekintza, mila esker eman edizkio Jose Luis Rebordinosi eta bere taldeari gauzak oso ongi egiten ari direlako. Jarraituko dugu gauzak egiten 71. zinemaldian ere. Egungoa bezalako une batean, krisialdi ekonomikoarekin, eragina duena ikuspegi kulturaletik, konsumo pribatu, kultur konsumo pribatuak ere behera egin du, sorkuntzari emandako laguntzak behera egin dute, eta ESGAEren egile eskubidea da garrantzitsuena, eta hori da autofinantzaziorako modurik onena egileontzat eta gordetzeko independentzia, kulturekintzaren independentzia. Horregatik inoiz baino gehiago defenditu behar dugu egilearen eskubidea. Berreskuratu behar dugu elkarrizketa irritarrekin, horregatik ematen diot balio simboliko bat gure erabakiari Premio del Público delakoa finantzatzearena. Eta gaur egunotan botu asko eman dira, eta espero dugu botu horiek ere egile eskubidearen eta askatasunaren simboloa izatea. Beraz, albiste honak, iza emango diot Antonio Netiri, Autore Fundazioaren lehendakariari, ESGAEk eta Autore Fundazioak patrozinatu dugu hau. Astelenean proiektatu zen La vida privada de Javier Crae, adierazpen askatasunaren perla modura, film hori berreskuratu dugu 5 urteetan koproduzitu ondoren, Joaquin Trincado eta Murugarrenekin batera, fundaziotik, eta talentua, adierazpen askatasuna, eta ikusleen parte hartzea posible egiten dute amets fabrika honek funtzionatzen jarraitzea. Egunon, Autore Fundaziotik saiatzen ari gara zuzentzea sartu gintuzten igiezinen abentura hori, ESGAEko azken gobernuak haustura gertatu arte, dakizuen bezala, itzultzen ari gara jatorrietara, fundazioko helburuetara,
eta autore fundazioaren helburuak ziren batez ere, ikerketa eta formakuntza egileen eta errepertorioaren alorrean, nola zinematografikan, ala musikan edo arte eszenikoetan. Hori alde batera utzi zen, apostu egin zen ladrilloaren alde, izugarrik aria batzuk egin ziren, zuzentzen ari garenak, eta orain behartu igan dugu herrialdea bezala, interes batzuk ordaintzera, nahiko itota gauzkatenak, baina tira, hau zuzentzen ari gara esan bezala, eta urtearen amaieran, adibidez, desinbertsio prozesua, eragina izango du, 25 milioi euroko sarreretan, erositako ondare, igiezinen ondare asko saldo egingo da, eta bitartean konponduko da gainerakoa. Horri esker aurrera egin ahal izango dugu, zinemaldia hau bezalako patrozinioetan, eta jarduera asko dira, Ines Barek kontatuko digun bezala, Buñuel Institutuko zuzendaria, bera, eta lagundu ahal izango dugu egiletza eta sorkuntza tokatu zaigun garai gogor honetan, zeinetan egileak oso kaltetuta gertatzen ari baitira. Eskerrik asko. Albiste honekin jarraitzen dugu fundazioa egoera hori gora bera, gainditzen ari gara egoera, halako tensio ekonomiko batean, orduan ahaleginak bikoiztu ditu, ikus entzunezko alorrean, Ines Parisi emango diot hitza, bera alor horren arduraduna denez, eta kontatuko digu zerari garen egiten. Eskerrik asko, Anton, eskerrik asko emereotatik. Nik uste dut autore fundaziotik transmiti diezaiok egun berria autore egiletzari da ideia honak, konpromiso sakona egiletzaren eta formatzearekin egileak, ez bakarrik herrialde honetako eta nazionalitate guztietakoak, baizik eta testu inguru latinoamerikar guztietakoak. Programa oso zehatz eta eraginkorrak egiten ari gara bultzatzen, egileak eta haien lanak bultzatzeko, Donostian gaude, baina beste zinemalditan batzutan ere egun gara, Sitxesen, esate baterako, han datorren astean, urriaren 6an, nueva autoria saria emango dugu, zinema eskoletako ikasle gaztei zuzendua. Huelbako zinemaldian egongo gara ere, egiletza latinoamerikarrarekin. Urrian, 16an, 17an, 19an, sektore topaketa bat izango dugu. Bertan, egileek azertuko dute ez bakarrik egungo egoera, baizik eta proposamenak egingo dituzte, gidoilarientzako etorkizun duin batentzat, funtsezkoa baita hori edozen filmarentzat. Eta komilasen gertatuko den topaketa hortan, erabakitzen dena izango da halako oinarri bat gidoiaren bigarren topaketarako Barcelonan izango dena azaroan eta Espainiako sektorean gidoiaren munduaren ordezkariak izan dugu. Bestalde, programa oso zehaz bat ari gara garatzen, 15 proiektu aukeratuko ditugu, merkatu garrantzitsunera bidaliko direnak, alegia Bentana Sur, Buenos Airesen, 15 proiektu izango dira, esgaek eta autore fundazioa bultzatzen dutenak, laguntzeko 15 film, nola espainiarrak, ala latinoamerikarrak egin daitezen, koproduktoreak bilatuko dizkiegu, eta espezialista honekin eta ekoizle benetakoekin, errealekin, Brasilen, Mexikon, Espainian, parte hartuko dugu, telenovelaren inguruko topaketan, Miamin, abenduan, eta ez gara geldituko, gure ideia da lan egitea egileen ondoan eta egileentzat, hori nahi baitugu, nuevas gai izatea. Eskerrik asko, Ines. Hau referentzia esparru bat da, ikusentzunezkoen ordezkarientzat, eta Miguel Hermosori eman idiotitza, Esgaeko ikusentzunezko kolegioaren lehendakari ordea dena, hor ere berri onak bai daude. Miguel? Oso posten nau,
gaur hemen ona etortzea albiste honak entzutera, ze azken egunotan oso berri kezkagarriak aitu bai ditugu, murrizketak, eta guk berri honak ditugu. Zentratuko naiz batean, hoixe baita niretzat optimistena. Dakizuen bezala, duela 10 urte baino gehiago, SGAE, sozietate transversala dena, hartzen ditulako barne musikariak, egile dramatikoak, eta ikusentzunezkoen egileak. Duela 10 urte halako zisma bat gertatu zen, ikusentzunezko egile batzuk, zinemagile batzuk, konsideratu zuten gaizki tratatzen dituztela SGAen, eta bereiz egin ziren, eta dama sortu zuten, kudeak eta sozietate bat. 10 urteotan gaizki ulertze bat egon da dama eta SGAren artean, orduan egileak ezekiten, batez ere belaunaldi berrietakoek, ezekiten zer eraiki, zer aukeratu bi kudeak eta ereduen artean. Esan nahi dut, albiste hona da berriro bat egin dugula, bukatu egin dela zisma hori, damako eta SGAeko zuzendaritzak topatu garela, elkartu garela, eta ikusi dugula askoz gehiago dugula komunean, desberdintasuna baino. Eta datozen bizpahiru urteetan egin beharreko bidea da, baina perspektibak onak dira, eta foruak ere baditugu parte hartzeko, elkarrekin, eta hori egileen alorrean oso berri ona da. Eta uste dut horrekin nahiko argitu dudala goiza. Eskerrik asko, Miguel. Eta azkenik, beste albiste on bat, erregenerazio demokratikoari dagokiona, gure eta egile guztien parte hartze horizontalean, eta posten nau hain zuzen ere Angele Jarramendi nire lagunak, euskalduna eta ikus entzunezko musikaria, beha komentatuko dizu nola gure dezentralizazio prozesua. Notizionak. Orduan hemen kontatzen dana da SGAren ez dakit nolabait denon elkartasuna, jende guztia kontentu egotea, berrikuntza. Claro. Eta jakina diot, ze berri honak, danak dira berri txarrak, eta orduan gehiago etorri behar dugu ona, ez da? SGAe etxearen barruan, SGAen denok gaude, denok gara egileak, orduan egin behar duguna da, denok gure etxea eraiki. Eta hildo horretan, dezentralizazio bati ekingo zaio, eta esate baterako Euskal Herrian, batzorde bat egongo da, erabakiak hartzeko, bildu egingo gara, txakore pupel bat jartzen dugu, gauza pixka bat animatzeko, eta nik uste hori oso berri ona dela uste dut, eta jarraituko dugu lanean. Eta berriro hitz egin dezala Inesek oso haus polita daukata. Gure lagunai ere emango diegu hitza. Angelek zehaztek abenduan lehenbiziko lurralde batzordeak sortuko dira. Izango da Euskal batzorde bat eta horrekin asko irabaziko da parte hartzean, Euskal bazkideen parte hartzean eta baita eraginkortasunean ere gure erakundean Euskal Herrian. Hemen gaude zuen galderei erantzuteko. Galderarik asolas basaizue ze komunikabidetik zatozen. El micrófono está por ahí, si alguien quiere intervenir. Hemos hecho un acto de propaganda. Propaganda ekintza bat egin dugu inondik ere. Eskerrik asko. Denok zaudete, orain denok defenditu behar dugu egileak eta egile
eskubideak. Hori baita gure oinarria. Eskerrik asko. Oye, hagámonos alguna foto delante de este, que nos veamos si tuviéramos esto.